Estem irakasteko moduan eragiten duen zerbait da, praktikara bideratua dagolako. Orduan eginez ikastea da helburua. Hor estimen barrenean disiplina desberdinak lantzen dire eta helburua da proiektuak eginez disiplina guzti horietako zerbait ikastea. Eginez ikastea, alegia. Ba, zientzia, teknologia, ingeniaritza, artea eta matematika. Bai, eta gelditzen da zintzilika pixko bat, hala ere, segunta nola planteatzen den, erraz sartu daitekeen disiplina da. Guk ikastolentzako eta horrela egin ditugun proiektu batzuetan, egin izan ditugu pues, plastikako edo musikako irakaslearekin ba, gitarra bat edo piano bat ordenadore batera konektatuta eta ibili izan du gara ba, artea ere hor sartu nahian eta modu natural batean ikusi dadila. Bai, inertzia asko daude. Azkeneko urte hauetan multinazional handiek, ba, Microsoft, Google eta hauetakoek mendekotasun handia sortu dute. Doan eskaini dituzte beraien produktuak eta hor jendea ohitu da horrekin eta orain zaila da horri buelta ematea. Baina hor azkenean beraien produktuekin doan direnen horiekin Google gara produktuak, osea beraiek dira gure datuak eta okerragoa dena aurrenak edo eskuratzen dituztenak. Ba, gero gila da, eskaintzen dituzten produktuez gain, Steam proiektuak aurrera ateratzeko ere badagoela software librea eta normalean erabiliena hori izaten da. Scratch blokekako programaziorako webgunea adibidez, librea da, lizentzia librea du eta... Edo Arduino jarkoare, osea, zirkuituekin eta ariketak egiteko Arduino ere jarkoare librea. Bai, alde hortatik pues, badago erabilia den softwarea edo hardwarea. Azkenean ez diozu bidea egiten. Proiektua erakusten diozu, tresnak ematen dizkiozu eta pertsona horrek, bueno, pertsonaren arabera soluzioa topatuko du bakoitzak bere bidetik, ez? Orduan horrek behartzen ditu aurrak edo bere kabuz ikasitako hori praktikan jartzera. Bidea ez da bakarra, beraz, hor norberaren gaitasunak eta ba, erraxiago dire lantzen. Ba, eta ezagutza tekniko ez gain saiatze gara, ba, software librea eta holako kontzeptuak ere aipatzen, jendea gutxienez ezagutu ditzan horiek. Bueno, alor desberdinak landu behar direnez, pentsatu behar duzu pixko bat disiplina desberdin horiek nola sartu proiektu baten barrenean. Ba, elektronika eta musika izan daitezke. Berez, zuzenean zerikusirik ez daukatela diruiten gauzak, baina sortu dezakezu gitarra bat, Arduino batekin, eta osea, bi gauza lotu. Programazioa, zirkuitu elektrikoak eta musika. Eta musika, eta gero plastikako klasean, ba, gitarra kartoinakin egin, eta bueno, horrela, pentsatu behar duzu maila bat gorago. Ez hainen disiplina bakoitzean berea, ez. Oraingoz, bueno, saiatzen gara teoria pixko bat ematen, baina ahalik eta buduen praktikan jartzen. Azkenean guk erakusten duguna da Arduino eta blokekako programazioa. Orduan, nik eta behin egiten dena da kontzeptu teoriko batzuk erakusten zaizkie. Gero, hasten gara blokekako programazioaren oinarriak edo programazioaren oinarriak erakusten. Hori dena adibideen bidez egiten eta guk egintako hori beraiek replikatu dezaten eskatzen diegu. Gero hartzen dugu Arduino plaka, bertan ere ba, oinarrizko lau idea esplikatzen zaie eta gero saiatzen gara programazioa eta elektronika elkartzen. Eta hasierako lau kontzeptu teoriko ez aparte, denbora guztian praktika nahi dire ikasleak. Ba, ikasle gehienak irakaslea dira, eta gure ideetako bada irakaslei baliabideak ematea gure beraiek klasean erabiltzeko. Ikasten dituzten oinarri horiekin beraien proiektu propioak sortzea ba, bere eskolara edo realitatera egokituta.
Eta baliabide horien barrenean dago guk bizitu ditugun esperientziak ere kontatzea, ez? Eta kasu bateko itzen zerrek funtzionatu duen eta zer ez. Eta beraieri igual ideia horiek berak balio aldie klasean aplikatzeko. Bueno, ni harritu zidan azan, lehenengo ikasle bezala etorri nintzen eura, harritu zidan azan informatikako kursuak euskera zegotea. Zor du arte, oitutan eguen denak gaztelerak izatera, edo interneten inglesez, edo eta niretzako arkikuntza bat izan zen, hola kurso teknikoak eta euskeraz egotea, UEun. Eta gerozti, ba, irakasle bezala ere hasi gara, eta hemen gabiltza. Bai, irakasle bezala ere ongi, niretzako esperientzia berria, eta, bueno, oraingoz, harrera ona izan dugu, orduan, esperientzia positibo harren nuke.